pixkat denetik ekarri dugu, azken finean ekarri dugu. Hemen alegiko baratze parkian daude, orduan berezik ekarri ditugu barazki dexente. Tomate asko ekarri dugu, ze oantxe tomatia jartzeko garaia da. Eta gero eraberian, hortaz aparte ekarri ditugu lore desberdinak, pixkat. Barrun, balkoian eta jartzeko, edo jardinetan. Eta fruitu txikike baratzetan edo jarri daitezkena baitare, klase desberdinetakoak. Oantxe, tomati asko saltzen da, San Isirotik gertu gabiltzen ez, eta eguzkila da honez, jendia animatzen da gehiago tomatiak eta jartzea. Eta piparrak eta letxuketare beti saltzen dira. Oain arte gelditu gabe, jendia deixente torria gehien barazki eske eta gelditu gabe oso ondo. Oiukatu basora jotzeko musuak eta gaueko izarrak hemen uzteko. Gugea Aralar institutuko ikasleek, eta egea dirua ateatzen ikasbidea joteko, eta saltzen dudenetatik pintxok, postrek, edarik. Dena etxetik ekarrita eta hola da, eta gero txoixokta enkargatuta, baina generalen etxeko. Jende asko ez da etorri, baina jendea gertuatzen da, haber jende gehiago etortzean. Aldan gehiena saltzea eta azkaren helburu ondo pasatzea bezala da.